Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara. Gaurko saio osoa Larraldea sagardotegian grabatuko dugu. Badakizue, txotx denboraldiari hasiera emana diotela dagoeneko, eta proiektu honen atzetik, alde batetik, Oianko Garde, Marijo Indabere eta Xabi Torres daude, beraiekin egonen gara, beraiek ere kooperatiba batean sartuak daude, Eztibeltza kooperatiba, beraz guzti hau dena beraiek kontatuko digutena. Bona. Bentxe gaude, Xabier Torres, Larraldea sagardotegiaren barruan, kupela ondoan, gustora eta lasai, eta egia esan, zoriontzeko momentua da ez, azkenean apostu hau egin duzuen guztioi, pasadan larun batean ofizialki martxan jarri zenuten ja sagardotegia, badakigu jendea ere oso gustora egon zela, eta esan bezala Xabier, zorionak, zu zaitu aurpegi, hemen zure kideak ere inguruan ditugu ere, baina hasteko, ez dakite gogoratuko du berriz ere nolatan sortu zen aukera edo nondik hasi zen dena? Nondik hasi zen dena, hasi zen aspaldi, hasi zen kasik txalaparta jotzen hasi ginelaik, hor hasi ginen ere kirikoketa ikasten, kirikoketak izan bezala, sagardogintzakin lotura duen euskal perkusio zahar bat da, ez? Kitzoi dago arizkunen bildue. Eta pixkenak ere bai, bere momentuen ere bai, arizkungo dolaretxe ere berritu ginuen, eta orduz geroztik, 87tik txalapartan hasi, 89 joa Leio kulturtaldea egin, eta 2004an jarri ginen martxan dolarea, Gamixarrekoa, eta pixket sagardogintzakin lotura horre eduki dugu, ez, Joa Laio kulturtaldekoak. Eta, urte desente pastu dire orduztik, eta igerteko, berrogeita ditugu nuntan, igerteko, nuen gogoa pixketa alaketa mateko gure bizietan, eta, elkartu ginen, Joa Laioko, 3, ni, Marijo, Oianko eta ni, eta, sakelak utxik, baina ametsa hor ginuen indartzu, eta, pixkanaka ginen, diseinatzen, pixkan nola izan ziteken, Larraldea sagarrotegi eskuratzea, jakinik Jesus Angel ere jubilatzea hartzeagola, eta, ametsetan ginuen ura, edo buruetan ginuen ura, pixkanaka, egi bihurtu da, kriston pila kostatu zaigu, lan pile bat, oiniken ere lanean gabiltza hemen, baina dena ez, pixket ingenieria juridikoi edo administrazioko lanak direla, finantziazioa lortzea dela, kooperatiba bat egin ginuen eta laguntzaileak kooperatibistak ere bai batugu, ekarpen ekonomiko egin dutenak, finantzaketak ere bai lortu behar izan ditugu, eta, dagokion, afera administratibo guzti hori ere. Eta, gero, irteko abuztuaren 29an eskriturak sinatu genituen, giltzak orden hartu, eta gero etorri da, sagardoa itia, etorri da hemen berriztatzea, sagardotegia ere bai, buelta bat ematea denai, eta igerteko, hola izan da pixket prozesua, hasi, hori izan da galdera, gana izadarretatik, baina, izan zen pixket, Joa Laio kulturtaldean dugun, elkarren ganako lotura hortatik hasi zen. Garbi dago, zuen historia ezagutzen dugu, biziki maite duzu egiten ari zaretena, eta azkean uztartu behar da, ez, sagardotegi batek badakigu, edariak, sagardoak, sagarra behar duela ez, eta zuek ere sagaztitan arituak edo adituak bazaret ere,
Eta horri lurrai lotu bartzaio ere, ez? Ez da bakarri sagardotegia, baizik ziklo osoa, ez? Ba, nire kasu partikularrean, gero aber zer dioten, Oianko eta Marijok, baina niri gehien motibatzen dauena mundu honetan da erritmo hori. Osea, sagarran erritmo hori, arbolena, obserbazioana, eta pixket kariño edukitzea bertako sagarren izendegiai, bertako sagarrak nolakoak diren ezagutzea, eta pixkanaka galduz daien guzti horri kasu egitea, ez? Bere garaian goldenak eta lakoak hartu zuten sagarraren afera guztie, ez? Gerora, hemen hurbilean ere bai, lan handien dute Gipuzkoan eta sagarran kontu, Nafarroan ere bai egin izan da, baina nahiko genuke jarri fokoa pixket Baztanen eta inguru hontan ditugun sagarretan, eta igerteko horrek motibatzen dat, eta erritmo horrek ere bai. Inauzketa kimaketak egin behar direla, mentoek bildu behar direla, txertuak egin behar direla, eta hortan egerteko izan dut irakasle aski onak, Ida Borrotarrak, dela Peio Mari, Aizkundarra, Batzabal, dela Xabi Joanikotena, hor kuadrilla bat, ez? Egon dire gure bilbidean zeharrola lagunduak utenak, eta eskerrako hiei, aprobetxatuko dut errateko. Bai, eta orain berriki lehen esan duten bezala, baina zuen txotx denboraldia martxan jarria, ez da egit, aurtengo sagardoa, Larraldeako sagardoa zer nolakoa izanen dugun, eta batipat, pixko bat, sagarroiek, ez dakit, batipat ze barietatekin egin duzuen sagardoa, edo nondi lortu duzuen aurten sagarra? Bi partetik lortu dugu, alde batetik badugu ekoizpen misto bat hau, badu alderdi ekologiko bat eta badu alderdi arrunta, errango duguna, eta ekologiko ziurtatua dena, hoi hartu ginuen Izpuratik. Donibane Garazi inguruko herrietan badaude sagardi batzuk kontra eramaten dutenak, etzen sagarrurtia, 2022, urte pare izeki hemen ez da sagarrurtia, baina bai. Eta handik hartu genituen sagar baritateak, eta horiek uda txarra izan zen, egerteko bero handikoa, eta goiz hasi zen sagarra erortzen, eta egin ginuen iraila hasiera hortan produkzioaren erdia baino gehiago sagar ekologikoekin, eta hortik atera da sagardo bat biziagoa, eta bertze parte bat egin nuen erosita sagarra Frantziatik, eta hortik ateratako sagardoa atera zaigu kiretsagoa edo garratzagoa edo holaxen, eta egerteko konten atera zaigun sagardoakin, uste dugu mandiokula gure tokea, eta desberdindu dela ere bai, orain arte egin denarekin, eta badugu gogoak egerteko aurtengo urtea ez pare izeki, Baztanen sagarra izan dugu, Baztango sagarrak kontrolatzen dugu, eta egiteko 2023 honetan, uzta honetan, 2024an egongo aprobatzeko, baina bertako baritateak manejatuko dituen sagardo bat, eta denborakin, lan honetan murgilduta, eta ez horren bertze igual ganden urte izan zen bezala, azkenan gure lanak bagenituen, hau proiektuare bai aurrera egin bartzen, eta dena ahal bezala egiten, eta egerteko eskerrak laguntza izan dugun, baina holaxen, bai. Badakigu, Xabi, azkenean kooperatiba honetan, Ztibeltza kooperatiban, hiru, zaudetela goikin pixka bat lanean arituko zaretenak, Larraldea eramaten duzuenak, zuk esan bezala Marijo, Oianko eta zu. 3 pertsona elkar oso ongi ezagutzen duzuenak, eta Oianko hemen inguruan dugu, berarekin jarraituko du pixka orain solasean, eta gero, berriz ere, egonen gara zurekin, Xabi, bale? Erki. Oianko, aski emakume ezaguna, langilea, implikatzen dena, eta sagardotegi batek hori eskatzen du, eta ere gehiago kooperatiba batek,
Ezti-beltza kooperatiba. Hasiera batean atentzioa deitzen du ez izenak, ezti-beltza izenak erlazionatzen du behar bada eztiarekin, baina jakitunagoak zaretenak, badakizu ez, ezti-beltza ez, sagar barietate bat omen da, eta horren hildotik heldu da izena ez? Bai, hori da, egiarran proposamena Xabik bota zuen, eta hori da, ezti-beltza bertako sagarra da, eta badago ezti-beltza, ezti-xuri eta ezti-gorri, baina nolait ere beltza ere anarkismoekin eta ere lotzen ginuen ez, erabaki ginuen ezti-beltza izenapatzea kooperatibai. Izan gintuen ere bertze izen batzuk burutan, baina hori izan zen erabaki ginuena. Eta gainera, bertako sagarra, bertako hitza eta bertako izena. Bai, kooperatibak ez, kooperatiba bat zer den badakigu, baina ez dakit pixka bat Larraldea kooperatibaren barruan dago, baina ez da bakarrik Larraldea ez, beste zutabe batzuk ere badituzu ez? Hoixen, ezti-beltza kooperatiba lotu dago 3 jarduera desberdinekin. Alde batetik, Xabik lehen aipatu duen bezala, gu heldu gara Laio Kultur Elkartetik, eta hor ere badu Gamixarrea izeneko dolaretxe bat, 18. mendekoa, barroko beren tiarra da, eta nahi izan dugu nolabait ere ezti-beltza kooperatiba kulturrekintzekin eta lotu. Orduan etorkizun betian, dena pixketa itzinera daielaik eta gauzak hobeki kontrolatzen dugulaik, asmoa da nolabait ere, ere bisita gidatuak itea, erakustea pixka bat garai batean nola egiten zen sagardua, eta horretaz gain ere, guk irikoketatik eta txalapartatik heldu gara, eta hor zanen da ere agian aukera, tailer txiki bat egiteko eta bertze. Gero bertzalde lotu dago ere sagardo gintzaikin, sagardua inen dugu, ekoiztuko dugu, eta akitzeko ere ostalaritzaekin, hemen dugu jatetxea, ostatu eta sukeldea, eta orden printzipioz 3 ekintza horiekin lotuko genuke ezti-beltza kooperatiba, eta Larraldea da ezti-beltzako jardueretariko bat. Bai, eta kooperatibaren barruan bazkide desberdinak, ez, 3 langile berez, Marijo Ianko eta Xabi, eta gainontzekoa pixka bat dirua jarri dutenak, baina beraien sustraiak ere bertan dituztenak. Hoixen, 3 langile, 14 kooperatibista osotara, gu 3 barnean, eta nolabait ere guk hor ere eztabaida izan genuen gure artean ez, nola sortu eta kooperatibarena nik uste aski argi izan genuela hasieratik, eta gero ere, hau bide bat da, nolabait ere auzolanean lan bat egiteko, eta igual bankoa egutiago eskatu, eta lagunek ere hor agertu ziren beraiek pres, harrigarria da, egia da, momentu hortan laguntza eskatu ginolaik nola atraziren lagunek alde guztietatik, eta guretako izan da arras importantia, ez? Eta kooperatibarena ere horri ematen diogu importantzia handi ere, bai. Bai, zuek jende asko bezala bastan haunitz maite duzue, eta esan duguna, beti oso inplikatuak zareten egiten duzuen ozen gauzatan. Sagardotegi bat, sagardotegi hitza badakigu zer den, baina sagardotegi batetik, sagardotegi beste batera aldaketa nabaria izaten alda, eta suposatzen dute, zuek bilatzen duzue, bertaratzen den edozein biztanlego, bizitzea ez, bizitzea zuek barrendik bizitzen duzuen hori saiatzea bizitzen, ez? Pixka bat lotura bat izatea lurrarekin eta gure kulturarekin, ez? Bai, sorasen nahi zara eta emozionatzen naiz, du lako lanak hemen, eta egia da guk baginola lako aldaketa beharra bat, eta guk egon gara aspalditik ere, kulturaekin arrun lotuek, eta kulturaekin batian ere sagardo gintzaekin, ez, Gamixarrean. Gero hau bertze espazio bat da, bertze dimentsio batzuk du eta puskaz handiagoa daudena, ez? Baina baginola lako beharra naturaikin eta lotura zuen ere, kultura, natura eta lurraikin lotua zuen proiektu bat martxan hastia. Eta guretako zoragarria, gainera hortaz gain, hemen badago aukera, jendea tortzeko bertarat, etxean bezala sentitzeko eta kusteko goiti zer egiten dugun, dastatzeko eta bizitzeko gurekin ere proiektu hau. Bai, jardueretako bada ere, jatera ematea, otordua eskaintzea, eta hor sartzen daia sagardotegiko menua. Ez dakit zuen kasuan martxan jarri zenuten, pasadan astean sagardotegia, zein izanen da bertan jateko aukera izanen den menua? Bai, guk aipatu nahi dut, eta uste dut importantia dela, bertako produktai ere importantzia eman diogu. Eta, gure menua izein de, txorizoa sagardoan itua, deitu diogune, egosie, eta bian atikarko dugu, gero bakaiu tortilla eta akitzeko txuleta. Zanen dela edo bai pirenaikoa edo bertakoa ere, bertatik erosia, eta postria, bertako gasna,
irasagarra eta giltxaurrek. Eta gero ere, heltzeko kafia main dugu menuan barne. Bai, eta bueno, baita bai tortilla, aipatu duzu ez? Bai. Arrautzeak ere, Arrautzeak hemengoak, gluterimunokoak, ekologikoak, eta bai. Saiatu gara, kilometro 0 hilantzen, eta barazkik eta ere erosiko dugu bertako dendetan, eta bakaio ere erosiko dugu bertako arraindegien, eta, bueno, pixka bat ere bertako ekonomia ere mugitzeko eta hilantzeko. Garrantzitsua da ikuspegi hori ere, bertaratzen denak baloratu behar du hori ere, eta hiruak ibiliko zaretenak hemen lanean, ezakite hiruak badakigu todoterreno zaretela, edozein lekutan moldatzen zaretela, ezakit zuen ikuspegi hori den ere pixka bat, danen artean egin, edo espezializatzen joan zarete gauza desberdinetan, edo zein da asmoa bintzat? Printzipioz denek ikesiko dugu dena, baina biztan da ere hiru izaera desberdin garela, hiru pertsona desberdin, eta uste nahi gara nolabait ere bakotxak hartuko duela halako norabide bat edo, ez? Eta hemen etnologoa segurenik Xabito izin dugu, bere gustatzen zaio haunitz, eta hortan ibiltzen da, ematen dugu kimikari bete eta hola. Eta orden gero, ostalaritzan adidez, Marijo eta biek ere ibili izan gara gehiago hortan, eta kulturan hiruek. Baina pixke bat, espezializazio horiek igual aitzina gorat markatuko dire gehiago, baina printzipioz denek ikesiko dugu dena. Bertan, Baztanen sagardotegi bat izatea, Jesus Angelek aspalditik eraman du, baina badu bere garrantzia, ez? Azkenean, sagardoa baserri askotan egin izan du da, eta bada egiten jarraituko du, baina kanpora begira, eskualde bat, sagardotegirik gabe, hankamotz geratzen da, ez? Eta, are gehiago zuen ikuspegiarekin, erakartzen aldu jende haunitz, ez? Iruin herria, badakigu, populazio asko dagoen herria dela, Nafarroan sagardotegiek beti dendik izan dute, historioa behar bada momentuan Gipuzko aldekoak hartzen dute oihartzuna, baina zuek beste hildo hori, olatu hori hartu nahi duzue, pixka bat ez dela bakarrekan gauzak komerzializatzea edo etekin ekonomiko bat ateratzea, baizik eta nortasun batekin hori dena, ez? Bai. Intentzioa izanen da pixka bat ere, Iruña herriko euskaltzaleak edo euskaltzaleak ez direnak ere, baina gure kultura maite dutenak bertaratzea, pixka bat paraje zoragarri honetan ere beraik disfrutatu ezaten, ez? Zer den Baztan eta nola bizi zareten, eta historikoki nola egin den lan ere Baztanen, ez? Bai, hoi da, horrentxe berean, goiti-goitea jarranduzuk hasi dena, ez? Baina da guretako hau da bizitzeko moduet, guk ere euskaratik eta euskara lanin nahi dugu, bertako kulturakin eta bertakotasunetik lanin nahi dugu. Baztanen ere dolaretxeak egon diren non nahi bere garaian, Nafarroan ere sagardotegiek bere garaian bazuten bere inderra, eta egerran kusten nahi gara orai jendeak erantzuten duela. Eta lehendik ere segida ematen nahi gara, ez da berriki ereki dugun sagardotegi bet, baina Baztandik, Iruñerritik, Iparraldetik deitzen nahi zaiku jendea, eta egerran, oraingoz, martxoan nahiko konten gaude, eta Pirineerako ere deitzen nahi dire, eta ez dakit, bizik dago, sagardogintza eta sagardotegien kultura ere bizik dago hemen. Eta, bertzen gabe erran ere, ze toki zoragarrian gauden, ze parajiak, hemen dauden bistak, ez gaude herri batean, ez gaude herrigune batean, pixka eta aparte gaude, baina horrek ere ematen dialako balore bat, zer nolako toki zoragarri ikusten den hemendik. Eta ez dakit, txost denboraldia, zue berandu xeo hasi zarete, zein da zuen asmoa, pixo bat egunerokoak erakutsiko du, urtean zehar ere txost denboraldiaz aparte otorduak eskaintzeko asmoa duzue, oraindik garbi duzue edo ez edo? Asmoa badugu, oraingo aurten ereki barri izan dugu beranduxago, nolaitere konponketa lanetan eta egon garelakoz, gero ere horre egon da transizio garaia eta pixket beranduxago dekik dugu, baina printzipioz edekiko dugu temporadan, maiatza hartio, maiatza oso inen dugu, eta baloratzen nahi gara, igual uden ere edekitzea. Uztai akabaia da abuztuen, Baztanen jende haunitz hurbiltzen da, Baztanerat, eta horren igual aprobetxatu pixka bat turismo gara joi ere zerbait ere mateko. Eta gero horretaz gain, repartoa ere egiten dugu urte osoan zehar, karo,
sagardotegi batek batu lan mota desberdinek eta garaian garaiko lanak, ez? Orduen jatetxea berez, orain temporadan, uden pixket eta gero hortaz gain repartua eta gero jatorko da ere sagar biltze garaia, sagardua egiteko garaia eta garaian garaikoak. Bai, hori da. Oianko zuri ere zoriondu, Esker mila. proiektu enten sartzegatik eta zorionekoak guztiok, zuri esker eta Xabito enologoa aipatu duzu, bukatzen joteko poliki-poliki, berarekin solastuko gara pixka gehiago kupelen inguruan, sagardoaren inguruan, eta disfrutatu egiten duzuen lanaz, ez dela gutxi. Eskerrik asko. Erki, zuei, esker mila. Xabi, lehen egurrezko kupel tartean egondu gara, orain beste kupelen onduan gaude, eta sagardoa, ez? Azkenean sagardoa produktu garrantzitsuena esango nuke dela sagardotegi batean, eta sagardotegira joaten garen hori gustatzen zaiguna da sagardo desberdinak dastatzea. Ez dakit zuen kasuan modua edo intentzio hori den ere. Bai, hasteko Oianko gaitu dirlen enologoa omen naizela eta ni ez naiz enologoa, hori sobera ertia da. Izatez gainera badugu enologo bat ere bai laguntzen diguna pixkatola sagardoaren neurriak hartzen, analitikak egiten talakoak, gustatzen zait pixket salsa hortan aitzea eta ikasteko dena dut, ez? Baina, ikusten nautela, probetakin alde batetik bertzera, densidadiak eta azukreak eta aziotasuna neurtzen eta olakoak gustatzen zaitala ere. Etxeko enologoa bai esaten dut. Etxeko enologoa, venga, hoxe. Eta hemen erranduzu, sagardoak nolakoak edo desberdinak gustatzen zaizkigula, egiarrateko nik zenbait sagardotegitan, ez? Igual, harpatzen duztela igual nahiko berdintxoak, kupelak, sagardoa, honitzetan igual hoi nahi izaten da, ez? Nortasun bat edola igual edukitzea sagardotegi horrek eta lakoak. Hemen, egiarteko gertatu zaiguna da, ez? Oraindik ez garelako ere kontrolatzaile arras honak ere, baina kupela bakoitza desberdinatu zaigula. Batzuk dute biziagoak atra dire, bertze batzuk gozoak atra dire, agian igual azukre guzi alkohol ez delako bihurtu baton bat, ez? Baina, bere toke desberdina hartu dute kupela bakoitzak, eta horrekin, gustatu zaigu, divertigarria dela iruditzen zaigu, eta gustora horrekin. Bai gerteko, sagardoa egiteko prozesua, lehen aipatu dut, nola Xabi, Peiomari, Daborrok eta haunitz erakutsi dataten, Jesus Ajer Gartziak ere bai, doike, hemengo sagardogile zaharrak, eta, egerteko, berak zuen ohitura bat egiteko, prozesu bat egiteko sagardoa, egerteko guk aurten egingo dugun apostua izango da aldatzea elaborazio kate hori, ez? Asmoa dugu sagarra garbitzeko eta jotzeko makina berri bat ekartzea, eta prensa berri bat ere bai, ez da nola nahiko inbertsioa egerteko, baina bai nahi dugula pixket aldaketa bat egin kontu horietan, ez? Edo adibidez, azuko ateratzen duzunean eukitzea kupela bat dekantaziorako edo hozteko etorri den zukue, eta kupeletan hotz sartzeko, halako zerak nahiko genituzke, ez? Ez dago hotz sistemarik ere kupeletan, eta adibidez ikusi dugu aurtengoa bezalako, ganden urtekoa 2022 bezalako urtea tokatzen zaizunean, kasik ezin bertzekoa duzula hoztea, ez, zukue. Eta bai ikusten ditugula hor gauze batzuk ezin diena barkatu igual prozeduran, eta hori bai aurtengo erronka hori izango dela. Ganden urteko erronka gara osatzen ja urte hasiera honetan, eta aurtengo erronka izango da sagardogintzaren prozesua zeratzea, berritzea pixka bat. Bai. Eta ez da kupeletan geratzen bakarrik sagardoa, baizik eta Larraldeako sagardoa ere botiletan, ez? Edateko aukerea izaten jarraituko dugu, ez? Bai duke. Oiako gerrandu ez, kultur jardurak pixkat zaintzia edo mantentzea Gamixarrearen kontua, bizitegiatuak eskaintzea edo Jolaiok
urtean zehar antolatzen dituen afera horietan ere bai hor asistentzia pixket ematea izango dela lerro bat, bertzi zein dela ere bai jatetxea bera, eta bertzi zein de banaketa edo bai, mantenduko dugu botila oraingoz, mantenduko dugu bi sagardo mota, ekologikoa eta arrunta, ikusiko dugu nora jo, ikusiko dugu zer egin, ja botila berriak atrako dugun izen berriekin, edo nasketak ingotugun, edo ikusiko dugu zer nola garatuko garen, eta igual ez nuke nahi sobera solastu hortaz. Baina idea batzuk bai badaudela, bai, hemen dauden sagarrak hitz egin dut batzurekin, pixkat analisi batzuk egiteko hemengo sagarrenak, eta ikusiko dugu analisien arabera, zer egin dezakegun, zer ematen alduen, baztango sagarra denak, eta horrekin jostatzen alden guztia. Eta botiletan ere bai, hori islatuko da bai. Gaur sagastietara ez gara joan, aurrerago ere izango dugu denbora sagastietara hurbiltzekotan solasean jarraitzeko. Marijo ere badakigu oso liatua dabilela, berarekin tarte bat dugun egoteko ere, eta zuek ere gaurko egun ere mugitua duzue, beraz uzten zaituztegu Xabi lanean, eta espero dugu deno gozatzea proiektu honetaz, eta zoriondu beste behin, nola ez olako proiektu bat aurrera eramatea ez da nola nahiko erronka, eta ausarte bakarrek egiten dituzte horrelako proiektuak aurrera eraman. Ausartek eta desesperatuek, eta ea lasai bizitzen garen hemen digoiti. Horrela izan da, eskerrik asko, Xabi. Marijo Indaber ere hemendikan dugu, badakizue bera ere, proiektu honetan ere baduela zer esana eta zer egina. Eta Marijo, zuk kontatuko diguzu pixka bat, nola doan eguna, eta nola bizitzen ari zaren proiektua. Gaurko eguneko bazkaria hau egiteko kriston gogukin. Sagardotegia behingun martxan ikusi, eta gehien bat eskertzeko ez. Hainbertze lagundu diguten lagun, sozio eta familiari. Ezin bertzekuk izan dire, eta indako lanak gaur elkarrekin ospatuko ditugu, eta gogukin, konten, arron konten. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, ikusi duzue sagardotegiak baztanen ere baduela indarra, eta gaurkoan hau izan dugu gure saioan, eskerrak eman zuen arretagatik eta beste bat arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.